gaur Ainhoaren antzerkia egingo dugu. Ni Danen naiz eta antzerki honetan kontalaria izango naiz. Kaixo, ni Gontzal naiz eta antzerki honetan ahata izango naiz. Kaixo, ni Nora naiz eta antzerki honetan errotaria eta indioiarra izango naiz. Kaixo, ni Jonalda naiz eta antzerki honetan txerria izango naiz. Kaixo, ni Naia naiz eta antzerki honetan Ainhoa Oioa izango naiz. Behin batean, Ainhoa Oioa bizi zen bere 6 txitoekin. Eta egun batean joan zen janari bila. Koko, ara gariale bat, zer egingo dut? Ezin dut banatu nire txitoentzat. Badakit, erein egingo dut, laguntza eskatuko dut, laguntza. Nola lagunduko dit gariale hau erein egiten? Nik ez, nik igari egitera nire lagunekin. Nik ere ez, oso nekatuta nago. Ez da nik ere, ni siesta bota behar dut. Bani bakarrik erein egingo dut. Eta gariale asko atera zaio. Ara, gariale asko, orain jaso egin behar ditut. Laguntza eskatuko dut. Nor lagunduko dit gariale hauek jasotzen? Nik ez, ni gari egitera noa. Nik ere ez, oso nekatuta nago. Ez da nik ere, ni siesta bota behar dut. Bani bakarrik jasoko ditut. Eta errotara joan zen. Kaixo Ainhoa Oioa, zer nahi duzu? Irina egitea. Bale. Dori zure zako. Eskerrik asko. Ez horregatik. Orain, pastel gozu bat egingo dut. Zeu zain gozoa, jarraituko dugu. Ainhoa Oioa, emango diazu zatitxo bat, mesedez? Ez didazulako lagundu. Ainhoa Oioa, mesedez, emango diazu zatitxo bat. Ez didazulako lagundu. Ainhoa, didazulako zatitxo bat, bizkozokoa. Ez, zeratik ez didazu lagundu. Bakarrik